Otsaia laburra da, bai, baina benetan emankorra. Plan ederrak baititugu asteburu honi begira. Adi agenda minutuari. Asteburu osoan zehar, oraingo honetan ere bai, Arabako bola txapelketa. Baina ez kezan baizik eta Okondon. Larun batean Laudion, abarazka kandelak eta Espainietako naturalak egiteko tailerra, non eta hemen, Faktorian. Eskoletako txirrindularitza lasterketa. Eta ikasle antolakunde sozialistak antolatutako komite antifasista duzue. Artziniegan Aiaraldeko 4. trikitiza topaketa. Urduñan nola ez, zumba. Amurrioko antzokian trajea komedia. Igandean Urduñan lapiko domenka, getzagoi txistularien eskutik. Laudion martxoak 8 antolatzeko bilera irekia. Ai, igande honetan ere bai zinema dugu, Orozkon, Evolution eta La Fiera. Laudioko kasinoan Karmele eta Amurrioko antzokian Hamnet. Orain bai, plan politak eta eguzkia bermatuta ditugula, kargatu zuen gorputzeko D-vitamina.